Zestea, pelota kirolen artean, zabalduen izan da, munduan lekurik eginatan egon da, Filipinetan, Txinan, Indonesian, Italian, Espainian, Ameriketan. Gaur egun, gero eta leku txikiagoan murriztuz doa, zergaitik izan dela uste duzu? Jo, ni pentsatzen joate, horre, ez dugu leuki, pelotarezek beti egoituk. Ogatxu hauek, txartxu hauek, pelotarezek beti egoituk. Baina hor falta izan duk, igule gaur egun motoziklismue, Formula 1 zelan dagoen da, konparazio, exagerazio, baina Carmelo ez peleta bat, falta izan joa guk historikoki zesta puntan. Zesta puntik ikuizo beran epoki, Mexikon, Kuban, Filipinasen, Amen, Barcelona, Madrilen, leko eskutan ibiliatuk Bilbo ondori. Baina horako personaje bat tenise modun jakin, saltzen jakin bibana. Hemen guk izan gaituk, enpresarituk hori eguneroko kontu txuen, 100 azul, 100 kolorau, eta hor txeta, ez da txarto. Ibilidan bitarti. Baina telebistak eta sartu dinin, publizidai sartu danin, oin sare sozialak eta dauzanin, da hori falta izan joa. Pelotarezek beti. Guillermo sasoien, Errotan sasoien, gure sasoien, oingo sasoien, horre beti da. Geixa edo bitxia. Baina falta izan joa gugor, 70 ona egondan augie, egondan loturie, ez jakik ilotzen telebistagaz, ez jakik ilotzen publizidadigaz, hori izto gure bierra horretako estudiau enbikoke marketing, publizidadi, ez dakizen, eta hortik urten joan, saltzeko hori, produktu politiziko zuan, gaur egunin, esku mejora da modun, imagenetan, kantxa azule, peloti ikusteko, eta bestie, zestaz be, mejora lokan, zestazko infrastrukturin, asko be karu egueok, asko be gatxagoak, velozide de gehiago jabik, baina, ez peleta bat bigenduan guke,